badara. Zatenak eta toki pixkatin eta kokatu pixkatzen beha horro. Hoi goien, ez? Bai, goien eta gero eskian eta... Eta esan dugunean beti, Orain... Es que está en la producción y se para. Gauza batzuk, adierazeko kursu horrekin bizitzen dena, gero adierazea zer zen kursu zaila sentitu. Eta miseria fun bat naizela eta bitu naiz, eta nire kontenereko trastekin hola inde bai. Eta euskal jendeak aro honetan bizi dugun gatazka egoerari konponbide baketsu eta demokratikoa emango zaiola uste du. Baina horrelako bide batek guztion babesa eta bultzada beharko du. Horregatik gaur hemen, hainbat eta hainbat ordiziak bildu gara, Gernikako akordioari babesa adierazteko. Zerri klasetan bizi garen gu, ia seguru ez nago. Zer esan eta nola esan bialdiz, pentsatu beharra badago. Askotan joan behar izan dugu, epailearen aurrera, gure ideiak hauek dira eta guazen behingoz adostera. Eskutik alduz bide hau egin dezagun denok batera, ta noizbait gure eskubideen jabeak izango gera. Jarduera politikoagatik epaituak izan diren pertsona eta erakundeen aurkako prozesu judizialak berraztertzea. Jurisdikzio eta epaitegi bereziak eta salbuespeneko lege oro indargabetzea, eta horrekin batera inkomunikazioa bertan behera uztea. Militante eta erakunde independentistei politikan aritzeko ezarri zaizkien debeku eta neurri murriztaileak bertan behera uztea. Nazioarteko eragileen parte hartzea sustatzea, giza eskubideen urraketarik gertatzen ez dela egiaztatzeko helburuarekin. Erakunde politiko, sindikal eta sozialok etari zein Espainiako gobernuari galde egiten diegu erabakiak eta ekimenak har ditzatela horrelako egoera bat sortzearren. Alegia, indarkeriarik izango ez dela bermatua izango den eta normalizazio politikoa progresiboki garatuko den egoera. Era berean, sinatzaileok uste dugu horrelako prozesu baten testuinguruan, non bake eta normalizazio politiko nahikoak lortuak egongo diren, ezinbestekoa izango dela elkarrizketarako eta negoziazio politikorako guneak zabaltzea, gatazkaren zioak eta ondorioak osotasunean aztertzeko.
elkarrizketa eta negoziazio politikoa dakartzan prozesu hau, ondoko printzipio eta baldintzetan oinarritu behar da. Michel printzipioak deitutakoetan azaldutako konpromisoek zuzenduko dituzte elkarrizketa eta arlo guztiei buruzko negoziazioak. Gai politikoa konpontzeko, soilik bitarteko demokratiko eta baketsuak erabiltzea. Alderdien arteko negoziazioaren emaitzetan edota negoziazio prozesuaren norabidean eragiteko asmoarekin egindako indarkeriaren erabilerari edo berau erabiltzeko mehatxuari aurkakotasuna agertzea. Alderdien arteko negoziazioetan erdietsitako akordio oro errespetatzeko konpromisoa. Era berean, akordioen alderen bat aldatu nahi izanez gero, soilik bitarteko demokratiko eta baketsuak erabiltzeko konpromisoa. Akordio politikoak lortzeko, negoziazio prozesua eragile politiko, sindikal eta sozialen egitekoa baino ez da izango. Elkarrizketa politikoaren edukiek Euskal Herriko kultura politiko guztiak barne hartuko dituen akordioa izango dute helburu. Euskal Errealitate nazionalaren eta erabakitze ahalmenaren onarpenari buruz, barne eredu juridiko instituzionalari eta estatuekiko lotura motari dagokionez, independentzia barne, eta herriak duen borondate demokratikoa errespetatzeari buruz. Aitortza, adiskidetzea eta erreparazioa gatazka politikoak eta jatorri guztietako bortizkeriek eragindako biktima orori. Gaur egun, gizarte ereduaren erruz, emakumezkoen eta gizonezkoen parte hartzea ez da berdina. Hori dela eta, emakumeek subjektu aktiboak izan behar dute konponbidean. Gatazka politikoa hurbiletik ezagutu ez ezik, horren ondorioak jasan ere egiten baitituzte. Agiri hau sinatzen dugun erakunde politiko, sindikal eta sozialok, bertan azaltzen diren postulatu guztiak geure egiten ditugu eta betetzeko konpromiso hartzen dugu. Halaber, nazioarteko eragileei eduki hauek helarazteko eta euskal gizartean parte hartzea sustatzeko lan egiteko konpromisoa hartzen dugu. Euskal gizarteak ere bere egin ditzan postulatu hauek. Izan ere, euskal gizarteak izan behar du bermatzaile bakarra konponbide demokratikoaren prozesuaren garapenean. Gernikan, 2010ko irailaren 25.